Bueno, egun ondan hori, geurre bakea gugandik eraikitzen topaketa honen bigarren jardunaldiz dauz, eta barpesten gotzu edaz gaurko lehenengo saioko gonbiatuak. Bakizue, gaize edala egia justizia eta erreparazioaren bitartez bakearekitzeko prozesuaren egungo egoeria, egiazko kontakizuna versus kontakizun ofiziala. Da ordenean, esango da, aurkeztuko eta geure ponentiak. Lehena, Josu Ibargutxi izango da. Goldatu Alkartea fundatzaietako bat. Da berak proposatuko esku, zelan bakea eta gatazkan arteko dikotomia hori, gatazka indarkeriaren bitartezko gatazka horren arteko dikotomia horretan, zein izan behar da dekantatzailea, olioa eta ura dekantatu beharko bagendu zen bezala. Eta berantzako egisa eta justizia direz. Orduen hortik abiatuko da bere ponentzize. Bigarren ez Iñaki Egaña, presentatuko dau bere ponentzize, eta bera da Euskal Memoria Fundazioaren presidentie. Eta gian dakizuen bezala, Euskal Memoria, justo hemen azkeneko 80 urtetan urretutako eskubideen inguruko informazio bilketa ugari egin deu. Biktimak errekonoziduz, biktimei izen abizena eta aurpegiz ipinten. Da berak bere lan horren inguruan berbain gozku. Zelan ez jakintasunetik, animadotik ataratako biktima horren berreskuratze lana proposatuko esku. Eta hirugarrenez, aintzanez Zenarrok, Gogora Institutuaren zuzendarize, berak proposatuko esku memorien arteko alkarrizketa bat zelan ez dala egon behar kontakizun bakar bat baizik, eta danon arteko alkarrizketa bat, memoria guztiak bateratasun bat. Da horregaz batera bere indarkeren inguruko gogoeta baten eragite lana, ez da? Hurrengo belaunaldiek bere jakin daizen, eta hori hiruroen parte izango neuke, ez da? Datorren belaunaldiek jakin daizien zer gertatu zen, zer gertatu da, kasi azken mende hontan da ozta bere gertutako urraketiek eta gizaskubideen urraketiak bizitzaren eskubidearen urraketatik hasitxe, inoiz bere gertatu ez daitezan, ez da? Orduen eurakaz euren eskuetan ipintzen zaitxuet, da Josu hasiko da. Josu, zuretzako berba. Bai, egunon, denoi eta mila esker berriz gurekin hemen izatearen jardunaldi hauetan. Atzo atzaldean, ni uste dut oso interesgarria izan zela, azkenengo momentuetan hemen eratu zen alako hausnarketa bat, ez da, hausnarketa kolektibo bat. Eta tartean erabilitzen benetan keskatsua den gauza bat, ez da, hurrengoko belaunaldiei nola transmititu memoria, batek eguzki guzti dut esaten zuela, 18-20 urteko gazteak egun ez dakitela ezer hemen gertatutakoari buruz. Franco guztuan zerbait ezautzen dutela, ez da. Eta nola landu benetako memoria, eta benetako memoria lantzeko jakina. Egia guztia berriz jakin beharra dago. Badakigu egiak, bakoitzak bere egiak dituela, ez da. Baina badaude elemento, esan dezagun zutabe objektibo batzuk, egia gehienak eta orokorrak jakitzeko. Eta ze gertatu da estatu espainol honetan. Egia guzti hori estalia izan dela eta konstienteki gainera. Atzo bertan erabiltzen genuen termino bat hori adierazteko, ez da
amnesia kolektibo bat, edo anestesia kolektibo bat sartu zigutela batez ere trantsizio garaitik honea. Orduan, hori berreskuratzea batzuentzat behintzat pentsatzen dugu oso importantea dela eta tresnarik nagusiena hurrengoko belaunaldiei benetan hemen zer gertatu zen jakitzeko. Zeren, beti esaten dugu, ezta, memoria gabeko herri batek sekula ez duela etorkizunik izango. Orduan, horretan jarduten ari gara hainbat lagun, azken, esan dezagun, azken urte hauetan. Nik elemento batzuetan finkatuko dut pixkaten nire interbentzioa, lehen aipatu du Alexek egia dela, ez da hor gatazka eta pakearen arteko ibilbide horretan, gizakia beti izan du gatazka eta pakea, ez? Pakea eta gatazka, bere gizakiaren historia guztian, gatazka handiak eta gatazka txikiak. Kaso honetan gatazka handi batekin ari gara. Duela 80 urte sortutako gatazka handi bat. Eta kontakizunak beraz, hor, lehendabiziko urratsa egia bada, hurrengokoa derrigorrez egia jakin ondoren justiziarena izan behar da. Batzuk behintzat pentsatzen dugu erantzunkizunak beti daudela. Egia guzti hori agertzerakoan, agertzeko gauza behintzat baldin bagara, erantzunkizunak badaudela, ez? Justizia egiaren eta demokraziaren ziurtagiri moduan, eta tartean, demokrazia ezaren, erantzunkizun ezaren frogagiri moduan impunitatea bilagatzen zaigu, ezta? Hiru tresna nagusi orokorrean hartuta jarriko nituzkenik egiaren eta justizia hori lortzeko. Tresna juridikoak alde batetik, kereilak eta salaketak, gero hitz egingo dugu, Argentinako kereila zertan datzan da hori den hori. Bueno, kereila izan daiteke, genero violentziakin ere kereilak izaten dira, ez da, tresna juridiko bat izaten da, egiak topatzeko. Tresna sozialak ere bai, sensibilizazioa, mobilizazioa, oroimena bera tartean, hori da elemento garrantzitsuena, gizateriaren aurkako krimenak izan direnean, edo gatazka handikoak. Eta tresna instituzionalak ere bai, legeak. Legea pentsatzen dugu, azken finean, lege benetan fundamentosoak baldin badira, benetan demokratikoak eta hori egia guzti horrekin egindako legeak badira, berariek dirala ez errepikatzeko bermerik nagusienak. Lege horiek ondo onartuak badira gizakiaren ero gizartearen gehiengo handi baten aldetik, ez? Eta honea hurbilduaz, legedira hurbilduaz, esan beharra dago, atzo Jonek aipatu zuen bere lehendabiziko interbentzioan, Jonek edo ez da, norbaitek ez da, frankismoa berak ere, lehendabiziko gauza egin zuena izan zela legeekin sartu. Eta sekulako legea jarri zuela 39tik aurrera. 39ko 1939ko otsailetik aurrera, ley de responsabilidades políticas izan zen bere tresnarik nagusiena, hemen dena estaltzeko eta 5 urtetako errepublika gazte batek egindako alegin guztiak bertan bera usteko. Ley de responsabilidades políticas horrek, eragin zituen epaitegi bereziak ere bai. Adibidez, Nafarroan asko erabilia izan zena, juzgados especiales de incautación de bienes. Eta horrekin, klase politiko berri bat ateratzen Nafarroan.
zeren ondasun guztiak milaka eta milaka familiari kenduak izan zirelako. Galdera orduan izango litzake hemen transizio garaian, zergatik ez zitzaion inori gogoratu, ez da gogoratu ere horrelako lege bat egitea. Hala, etzen ba egon 40 urteko diktadurakin erantzunkizun politikorik. Esaltzen frankismoari erantzunkizunik eskatu behar lehendabizi kolpe militarrarena eta gero 40 urteko diktadurarena. Zer dela eta erantzunkizun politiko gabe eta inungo lege gabe trantsizio hori horrela moldatu eta eratu. Gero ikusiko dugu zer nolako paktoa izan zen tartean, amnistia legea hain zuzen erantzunkizunik gehiago ez eskatzeko frankismoari, ez da. 30 urte pasatu ziren, 30 urte dela, 1977-tik 2007-ra, inungo aipamenik egin gabe frankismoari. Eta 2007an okurritu zitzaien, Zapateroren gobernuari okurritu zitzaion memoria historikoaren lehendabiziko legea egitea. Eta lege horrek ere berak mila gauza estaltzen ditu. Lege oso txepela izan zen, hor dago, idatzita, lege horrekin, bai, reparazio batzuk eragin zituzten, batez ere, Errepublika garaiko militarrak izan zirenak eta bere graduak eta frankismoak enduta zituena, gradu horiek konsideratu, gero jubilazio batzuk lortzeko eta hori. Valle de los Caidoseri buruz, lege horrek esaten du, begiratu beharko dela zer egin. Lege horrek esaten du, simbologia frankista guztia kendu behar dela eta instituzioak saiatu beharko direla simbologia frankista hori kentzeko. 2007an 10 urte ia pasa dira eta simbologia frankista hor dago. Badakigu, egun hauetan zer gertatzen da oraindik, zelako iskanbila dagoen, Iruñan Mola eta Sanjurjoren mausole hori kentzeko, ez da. Eta beste hainbat herritan kaleak kentzeko eta hori den hori. Lege benetan txepela. Eta kontraesana ikaragarria. Zeren irakurtzen baldin baduzue, lege horrek garbi esaten du, ilegitimoak izan zirela, ilegitimidad hitza bera erabiltzen du, sententziak eta penak jarritako tribunal batzuenak ilegitimoak izan zirela, demokraziaren alde egindako jendeari ezarritako sententziak eta penak. Beraz, esaten du legeak, gainera disposizio transitorio baten esaten du, derogatuak geratzen direla 2007an, derogatuak ley de orden público, beraz, tribunal de orden público, ley de bandidaje y terrorismo, eta gainontzeko kontseilu militar guztiak, eta beste legedi batzuk, ez da. Bera, hau lehen aipatu dudan ley de responsabilidades políticas ere, 2007an geratzen da derogatuta. Eta honek, esan dezagun, beste korolario bat ekartzen du, eta hor bai isiltzen direla. Ez da inun orain dela gutxi komentatu genuen, ilegitimoak bada, eta lege horrek horrela esaten badu, penak eta sententziak eta ezarritako tribunalak beraiek top, Tribunal de Orden Público, Consejos de Guerra Militares horrek denok, derogatuak geratzen badira, ilegitimitatea gehi derogazioa nulidadea beharko litzake izan. Nulo. Ilegitimo y derogado, nulo. Ez da nuloa. Ez du aipatzen nulidaderik. Eta arrazoi izugarrizkoak daude, hori bera ez aipatzeko. Jakin genuen, gure abogatueri kontsultatuta, ia hori zergatik, eta erantzuna garbia da. Eta orduan ulertu genituen, zelako trampak jarri zituen 2007an.
Tribunal Gorenaren sala de lo militar del Tribunal Supremo, kontra agertu zen nulidadeari buruz hitz egiteko ere. Eta horregatik, nulidadea etzen jarri. Eta gauza nabaria da zergatik. Nulidadea jarriko balitz, 36tik aurrera egindako eta eragindako pena, sententzia, tribunal guztiak nuloak lirateke. Beraz, korolarioa izango litzake, nuloak ez tribunalak bakarrik. Ezarri zituztenak ere bai, kolpe militarretik zetorrelako. Beraz, nuloa litzateke erregimena bera. Nulo, frankismoa bera. Beraz, nuloa litzateke monarkia bera, egungo monarkia bera. Ez hori bakarrik. Nulidade horrek ekarriko luken, esan dezagun, reparazioa, repara ezina litzateke, 36tik ona eragindako nulidade horrek provokatuko zuen reparazioa. Estatua bera eta estatuaren arka guztia esan dezagun, bankarrotan sartuko litzake. Beraz, neurri askokin hartu zuten hori. Baina kontraesan gehiago dago. Lege horretan 2007an ilegitimitatearekin eta derogazioarekin zerbait esan beharko lukete. Adibidez azkengo fusilatuei buruz, sententziei buruz, eta milaka lagun kartzeleratzeari buruz. Legedi hoiekin eta tribunal hoiekin. Eta hor, lege horretan ez da ezer asaltzen, inungo reparaziorik asaltzen, milaka lagun hoieri edo lagun hoiekin zerbait egiteko. Hori da lege bakarra agertu dena 2007an. Beraz, egia ezagutzea oraindik gure lan handi bat bilakatu dela nabaria da, zeren horrelako lege trampekin ere nolabaiteko estaldura antolatzen ari dira, naiz eta oraindik internazionalki esan, eta batzuetan aipatu, beraiek memoria historikoari buruz badituela gauzak eginda eta eraginda. Ez dute ezer eragin, ez da simbologia frankista horrekin ere ez dute ezer egin. Orduan, justiziari buruz, pentsatzen dugu, hor benetan sartu beharra daukagula, ez erantzunkizun penalak bakarrik eskatzeko, batez ere estatuari erantzunkizun subsidiarioak eskatzeko. Alemania adibidez ari da. Alemaniak badaki, Alemaniak estatuaz bere erantzunkizun subsidiarioak dituela, eta egun oraindik naiz eta 80 urtetik orako jendea epaitzen ari da, naziak epaitzen ari da. Alemania bai. Eta Alemaniak rekonozitu du eta barkamena eskatu du. Hemen, barkamena ez du inork eskatu. Eta ez dago frankista bat ere oraindik epaitua izan, edo zer gauzatagatik. Ez dago, ez barkamenik eta ez epairik. Gero sartuko gea amnistiaren legea horrekin. Erantzunkizun penalak gogorrak izan beharko lirateke, pentsatzen badugu gizateriaren aurkako sekulako krimenak izan zirela hemen. Oraindik, negargarria da pentsatzea estatu batek nola soportatzen duen 120.000-tik gorako lagunak lurpean izatea, eta aquí no ha pasado nada. Hori bakarrik esaten dute. Edo eta milaka lagunen espetxeratzeak, milaka lagunen torturatzeak ez. Amnistiaren lege horrek, eta badakigu, duela 15 egun zegertatutan fiskal nagusiarekin, amnistiaren lege horrek babes osoa eskaini zion pakto politiko bategatik
babes osoa eskaini zion frankismoari. Negargarria izan zen pakto politiko horretan, ezkerreko edo bere burua ezkerrekotzat zituzten bi alderdi nagusik horrela sinatzea. Eztabaida dago oraindik, baina jode, 75an, 77an, 76an, oraindik frankismoak kriston indarrazian da batek zekik berriz igual beste involuzio bat etorriko guan edo. Bueno, gaur egun behintzat, 30 urte pasa ondoren, gutxienez epaitzeko moduan ginateke, baina ez dute nahi, berdin jarraitzen dute, ez dute nahi eta 2007ko lege horrek ez du ezer esaten horretaz jarduteko. Badaude, movimento banaka batzuk esaten, agian amnistiaren legearen zati bat planteatu beharko genuke edo, baina ez dute nahi. Ez dugu guk bakarrik hori aldarrikatzen, Pablo de Greiff, relatore espezialak nazio batuetakoak, berak dio garbi gainera, amnistiaren lege hori bertan bera utzia izan behar dela eta Amnesty Internationalek ere berdina esaten du. Baina oraindik esaten ari dira, amnistiaren lege horrekin dena babestua geratzen da. Zer gertatzen da, amnistiaren lege horretan, amnistiatuak izan ginen batzuk, egia da. Kartzelan ginenok, hainbat urtetan, aterain ginen. Baina gauza bat esaten dugu gainera, gu eskartzelatuak izan ginela, eta ez amnistiatuak. Gure espedientiak hor daudelako, garbi oraindik. Eskartzelatuak izan ginen sekulako mobilizazioak izan zirelako herrikoiak, eta nolabaiteko, fortzatu, herriak berak fortzatu zuen gu eskartzelatzea. Gogoratzen baldin bazarete, batzuk behintzat, Franko hiltzenean indultotxo batzuk ematen hasi ziren, eta banakako kide batzuk atera ziren, baina gehiengo bat barruan jarraitu genuen. Eta azkenean, adibidez, Euskal Herrian emandako amnistiaren aldeko astebetean, semana pro amnistia 76an, zazpi sortzi bat hildako izan genituen presoen aldeko amnistia horretan, ero mobilizazio horretan. Horrek kaleratu gintuzten, baino ez beraien borondateak. Are gehiago, eta esplikatzekoa da, amnistiaren legea urrikoa da, 77ko urrikoa. Gu apirilean eta maiatzean denok izan ginen kaleratuak, lehenago. Kontuan izan, 77ko ekainean formatu zela lehendabiziko Parlamento Demokratikoa, ekainaren 6an izan ziren lehendabiziko hauteskundeak. Gu kalean ginen ekainaren 6irako. Eta gero parlamento horrek urrian proklamatu zuen amnistiaren legea. Nola daiteke hori? Kalean izatea, legerik ez badago, prekonstituzionala eta predemokratikoa bada gure kaleratze hori. Pakto politiko bategatik. Bazekitelako zer egin behar zuten gutxienez, 200 bat, 300 bat lagun eskartzelatu, beraiek berdin jarraitzeko. Eta askok oraindik berdin jarraitzen dute ez da. Hau dena ikusiaz, egia esan, aspaldi pentsatu genuen, esan ezagun, erakunde memorialistak 2002tik, 2005tik hasi ziren pixka mugitzen. Batez ere hilobietako kontu hauetan, ez da. 2011an hasi ginen beste batzuk, gehien bat kartzelan ibilitakook eta hasi ginen pixkat berriz antolatzen, eta jakin genuen, jakin ere gutxienez juridiko maila horretan bazegoela zerbait Argentinan eta orduan bertara joan ginen 2012an kide batzuk, eta handik ekarri genituen gutxienez berri onak, bertako Argentinako esperientzia esanguratsua izan zelako bertako diktaduraren aurka nola egin zuten ez da. Hain zuzen, hemendik provokatutako mobilizazio batekin, zeren Garzon
sartu zen Argentinako eta Pinocheten aurkako historia honetan, eta horrek eragina izan zuen, egia da, eragina izan zuela bertan Argentinan. Baina eragin nagusiena izan zen bertako argentinar epaileak, hemen gertatzen ez dena, hemengo epaileak ez dira, orain arte, bat ere mobitu, banaka bat. Baina han epaileak beraiek hasi ziren presionatzen, bertako lei de punto final eta lei de obediencia de vida bilege ziren, diktadura guztia protegitzen zuena, eta bertan bera usteko. Hor ere, ez zen erresa izan, Kirchnerren gobernua sartu arte ez zuten lortu lege hoiek bertan bera ustea, baina lortu zuten. Hortik etorri ginen, lantzeko gutxienez, lantzeko arrazoi batekin behintzat hemen, ez da? Eta orduan Argentinako kereilari buruz hasi ginen mobilizazioa egiten, batez ere Euskal Herrian eta batez ere Madrid inguruan. Mobilizazioak zeintzuk ziren gehien bat biktimekin eta biktimekiko begirunea bakarrik ez, beraien lekukotasuna lortzea. Lehen esan dugu egia gabe, ez dugula ezer lortzen, beraz egia lortzeko biktimen lekukotasuna behar genuen, eta hasi ziren, eta gaur egun 100 dira biktimak bere lekukotasuna, bere testimonia sinatuta aurkeztu dutenak Argentinak. Guretzat hori oso importantea da, eta gaur egun gutxienez uste dugu plazaratzea lortu dugula frankismoaren impunitatea zertan datzan, zeren ja Argentinako kereila ezaguna da, Zerbini epailea ere ezaguna da, eta gobernua ere fortzatu dugu movimentu batzuk egitera. Ez hori bakarrik. Nazio Batuetako errelatore berezi biak, Espainiarako errelatore berezi biak, Pablo de Greiff eta Ariel Dulizki ere, hasi dira gurekin kontatzen, eta hasi dira zuzenean esaten Argentinako kereila horrek baduela ez fundamentoa bakarrik, baduela eta behar duela oraindik gehiago indartzea. Indartu eginda, Zerbini berak eman dituan urrats batzuekin, 2014an lortu genuen hona ekartzea, eta izan zen mediatikoki ere nahiko edatua, horrek biktima gehiagori animatu zion, bere lekukotasuna ematera, eta orain, azkenean, Nazio Batuetara ere Ginebrara eraman genuen salaketa, baita Bruselan ere eraman dugu salaketa, gaur egun Bruselan Comisión de Peticiones deritzan talde batek, martxoaren 3ko sarraskia aztertzen ari da, eta baita beste estatuko, beste hainbat gauza, Salvador Putxantik, edo Andaluziako fosak, edo horrelako gauzak. Guzti honek eragina izan du, eta nolabaiteko emaitza izan da, orain bertan fiskal nagusiak egun hauetan, duela, ilan 30ean uste dut izan zela, estatuko fiskal nagusiak hartu duen neurria gobernuaren aginduz jakina, exhorto guztiak bertan bera ustea. Exhortoak 2 motatakoak ziren, Zerbini epaileak berak estatuari botatakoak. Bata, 19 inputatuen exhortoak, diligentziak egiteko, interrogatorioak egiteko, eta bestea, exhortoak testimonialak. Duela gutxi, adibidez, testimoniala izan da, Luis Ortiz Alfau, biktimak, konbatinte batek, Bilbon bertan, epaitegian egin duen deklarazioa, lekuko moduan, ez da, biktima moduan. Baina, klaro, beldurtu indira, 19 lagun inputatuen interrogatorio hoiek ezin zuten onartu Zerbini honea etortzia. Elementu horiek interrogatzera, Martin Villa, Utrera Molina, Osorio, Fernando Suárez, ministro guzti horiek, edo Tabili el Niño berriz, edo Kapitan Muñecas, edo Criado torturatzailea, edo Troncoso epailea, Proceso de Burgosko epailea, hainbat lagun oraindik inputatuak daudenak.
Beldurra zergatik? Gure interpretazioa garbia da. Territorialetara Justizia Ministerioak edatu zituan exhorto horien deiak, zitazioak, epaileak, bertako epaileak, Malagakoa, Bartzelonakoa, Madrilekoak, zitazioak egiteko. Baina hor beldurra izan dute edozein epailek exhortori onartu ezkero eta zitatu ezkero kristona montatzen zen. Eta orduan zer egin dute? Bertan bera utzi dena. Bertan bera utzi dena jakinean gezurretan ari direla eta gezurra dela arrazonamentu guztia. Gezurra da preskribitu dutela krimenak, zeren gizateriaren aurkako krimenak preskribaizinak direlako. Gezurra da amnistiaren legearekin dena eginda da. Amnistiaren legea epaitua eta kondenatua bazaude, orduan amnistiatzeko gauza izan daiteke, akordio politiko handi batera helduta, ez da. Baina epaituak eta kondenatuak izan ginenok bakarrik frankismoaren legegin izan ginen epaituak eta kondenatuak, eta 2007-tik, gainera 2007-tik, baina lege horiek bertan bera utziak dira. Baina frankismoa ez da epaitua izan, frankistak bat ere ez da kondenatua izan. Beraz, Pablo de Greiz esaten duen moruan, gauza bat amnistiatua izan daiteke a posteriori, ez a priori. Noiz epaitu da frankismoa? Noiz epaitu da kolpe militarratik onera etorritako 40 urtetan egindako guztia? Sekula. Zein izan da kondenatua horregatik? Inorre ez. Ze amnistiatzen da orduen? Kausa general bat amnistiatzen da. Eta fiskal generalak orain esaten, gure kereila de causa general dela, eta kereila bat ezin dela izan de causa general. Muy bien, kereila ezin da izan de causa general, baina amnistia bat bai izan daiteke causa general, eta gainera epaitu gabea eta kondenatu gabea. Bueno, hor sekula kontraesanak daude, eta, bueno, abogatuak ari dira horreri erantzuna prestatzen. Erantzuna bakarrik ez, badakigu datorren astean uste du konparezentzia eskatua dagoela Madrileko partidu politiko batzuek, eta pentsatzen dezakezue ze partidu politiko eskatua den, ezta? Podemos, PNV, Bildu, RC, betikok. Hoiek eskatu dute fiskal nagusiaren konparezentzia. Ikusiko dugu gobernuak onartzen duen, edo beste alderdi politikok onartzen duten fiskal nagusiaren konparezentzia. Eta Servini berak ere, mugimendu batzuk egingo ditu. Galdera da orduan, eta aurreratu ingonezen baten bat egin dezake. Hori den hori ikusiaz, zer? Hori den hori ikusiaz, posible alda honekin jarraitzea, horrelako kerelekin jarraitzea. Bai, guk uste dugu, posible bakarrik ez merezi duela, zeren ez du balio izan bakarrik frankismoaren impunitatea plazaratzeko, eta gaur egun esan dezagun partido politikoen agendan ere, hor tartean ibiltzea. Ilusioren bat sortarazi baldin badu hainbat biktimekin hori izan da. Behingoz behintzat, bateren batek, epaile batek, entzun eta ulertu duela bere salaketa. Eta hori jende askok, nik ikusi izan dut bertan, Buenos Airesen, bere arazua deskargatzea garakoan, negar baten, gutxienez bateren batek, baina instituzio batek entzuterakoan, jurisdizio internazionalaren babesarekin behintzat, bera ez biktima dela, berak sufritutakoa, eta beraz duintasuna eskatu da. Horretan ari gara, eta horretan jarraitzeko asmo guztia daukagu. Besterik ez, eskerrik asko.